Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: zerba, izena, bat, botanikan, kenopodiazeoen familiako landare belarkara, erremolatxaren subespezia dena. Nervio zentral handia duten hosto handi eta jangarriak ditu, eta barazki gisa lantzen da. Bi, ziapea. Hiztegi ezberdinetan begiratuta, ez dugu zerbaitzarentzat sinonimorik topatu, baina hainbat hiztegitara jo dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Juan Cruz Igerabideren hauts bihurtu zineten liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Hasieran saiatu zen zertxobait baratzean, uraza, porru eta zerba batzuk jarririk, baina laster aspertu zen, belarra azten utzi eta noizbeinka inguruko mendietako artzain bati deitzen zion, baratzean bazkatzera ekartzitzen ardiak gaztaren baten truke.